Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur urtarrilaren 20 da, San Sebastian eguna. Eta gure platoan, bi kide izango ditugu. Alde batetatik, Txuri Oio antropologoa, eta bestetik Patxi Urrutia etxe hontako ohiko kolaboratzailea. Besterik gabe, has gaitezen edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Nafarroak egunean ia 5 delitu informatiko erregistratzen dituela dio albiste nagusiak. Haien erdiak baino gehiago iruzur delituengatik. Horretaz gain, Notiziasek Foru Gobernuak garapen jasangarrirako 2030ko agendaren aldeko apustua berretsi egin duela azpimarratzen du. Argazkian neguko eguraldia erakusten du. Horretaz gain, azalaren goiko partean osasuna kasuko epaiketa gaur hasten dela nabarmentzen du, eta 2020ko artearekin 20 hitzordu garrantzitsu izanen ditugula nabarmentzen du. Bukatzeko, azalaren eskuineko atalean, Mosoen antzinako kupularen aurkako epaiketa hasi dela jakinarazten du. Eta gatazken 189an familia bitartekaritzari esker akordioa lortzen dela ere jasotzen du gaur Notiziasek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusiak dioenez, boto emaileen erdia mesfidati ageri da PSOE Podemosen koalizio gobernuaren aurrean. Argazkian, Notiziasek bezala, eguraldian nabarmentzen du. Hotz handia izango baitugu astearen hasieran. Horretaz gain, Diario de Navarrak jasotzen duenez, Alzheimerra da Nafarroan heriotza gehien eragiten dituen gaixotasuna. Bestalde, osasuna kasuaren epaiketa hasi dela ere azpimarratzen du azalean. Eta bukatzeko, Lizarrako istripuko autobus gidariaren hitzak azaleratzen ditu, esanez, izugarri sentitzen duela gertatutakoa. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Azalaren gaineko zatian, Libiako bake konferentzia aipatzen du. Argazkian, aldiz, San Sebastian eguna eta tanborren erritmoa. Horretaz gain, Oxfamek zainketa lanaren balioa 10 bilioitan adierazi duela nabarmentzen du Garak. Eta Donostian, motxiladun umeen aldeko jaia egin zela ere jasotzen du azalean. Bestalde, De Miguel, aziren barruan pisu irudia zela azpimarratzen du. Bukatzeko, kirol emaitzen laburpena eskaintzen du. Futbolean, Atletiken berdinketa eta Errealaren porrota. Txirrindularitzan, denboraldiaren aurkezpena. Saskibaloian, Bilbao eta Baskoniaren garaipenak, eta pilotan, Jaka eta Zabaletaren garaipena. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Osasuna auziaren epaiketa gaur abiatuko dela da berri nagusia. Epaiketan 2 partida erosiote zituzten aztertuko baitute. Horretaz gain, gaur Arrotxapeako eremu urdina martxan jarriko dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, aste honetan Euskaraldia, Iturrama, Donibane eta Mendillorrin aurkeztuko dela nabarmentzen du. Aipatutakoetaz gain, aurtengo Fitur edizioan Nafarroak berriz ere parte hartuko du. Nafarroak Fitur 2020 azokan 5. urtaroa aurkeztuko du. Herrialde bakarra non naturak, kulturak eta paisaiak urte guztian zehar turismo bereizia egiteko aukera eskaintzen duen. Zikloturismoa eta gastronomiak izango dira protagonista 5. garai edo 5. urtaroan, zeinak lotura duen gure bizimoduarekin, kontatzeko eta ezagutzera emateko dugun modu bereziarekin, sentsazioz beteriko erreinua deskubritzeko aukera eskainiz, Manu Ayerdi kontseilariak aurreratu duen moduan. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilaria den Manu Ayerdik eta turismo, merkataritza eta kontsumoko zuzendari nagusia den Maitena Ezkutarik aurkeztu dituzten Nafarroako estanda eta programazioa Fitur azokan. Aurten goiburua ondorengoa izango du, Nafarroa 5 garai 5 urtaro. Horrez gain, 2019an foru komunitateak izandako bisitari kopuruari buruzko datuak eman dituzte biek. Fitur azokaren ekitaldiei hasiera emateko, berriak, eskaintzak eta esperientziak aurkeztuko dituzte urtarrilaren 22an ordu batetan. Nafarroa 5 garai 5 urtaro ekitaldian. Nazioarteko turismo azoka Madrilen egingo da urtarrilaren 22tik 26ra. Nafarroaren eguna urtarrilaren 24ean izango da, eta asteburuan ateak irekiko dituzte publikoarentzat oro har. Negua, udaberria, uda eta udazkena urtaro tradizionalei Nafarroak 5. gehitu die. Izaerarekin zerikusia duen ura, kontatzeko, begiratzeko eta aurkitzeko, partekatzeko eta ingurunearekin sortzeko modu berezia.
Ukiezina dena jasotzen du, berezi eta bereizten gaituen guztia. Bizikalitatea, gure jendearen soziabilitatea, gure zaporeak, gure kultura, paisaiak, historia, tradizioak eta hizkuntza, azaldu du Ayerdik. Eta era berean, bisitariari sentsazioen erresuma sentitzeko, azken finean, Nafarroan bizitzeko aukera eskainiko diogu, erantsi du. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur giro hotza nagusituko da. Maximoak 8-9 gradu ingurukoak izango dira gehienez kostaldean, eta barnealdean berriz 2 eta 5 gradu artean geratuko dira. Mendebaldean hodeiak ugariak izango dira, eta ez da baztertzen goizean prezipitazio pixka bat egin dezakeenik. Elur maila 400-500 metro inguruan egongo da. Ekialdean berriz ostarte zabalak ikusiko ditugu. Ipar ekialdeko haizea indartsu ibiliko da, bolada oso gogorrekin haizeguneetan, eta haize horrek hotz sentsazioa handitu egingo du. Bihar, asteartean, hodei gehiago ikusiko ditugu, eta goizetik aurrera barnealdean prezipitazio pixka bat egin dezake. Zaila izango da prezipitazio hori kostaldera iristea. Elur maila 600-800 metro artean egongo da hasieran, baina orduak igaro ahala igotzen joango da, eta gauerako 1100 metrotik gora egongo da. Ipar ekialdeko haizea bizi ibiliko da, tarteka oraindik ere, baina temperatura maximoak apur bat igoko dira. Minimoak ordea hotzak izango dira, beste behin eta barnealdean izotza botako du. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez 1928ean Federico Fellini, italiar zinema zuzendaria eta 2 Oscar bereganatu zituena jaio zen. 26 urte beranduago, 1956ean David Lynch estatubatuar zinemagilea jaio zen. Urte pare bat beranduago, 1952ean Paul Stanley estatubatuar gitarra eta abeslaria eta Kiss bandako kidea jaio zen. Gainera, 1958ko urtarrilaren 20ean, Mortadelo eta Filemonen lehen abentura argitaratu zuten Pulgarcito aldizkarian. Eta bukatzeko, 1993an, Audrey Hepburn, belgiar artista, eta 1953an Vacaciones en Roma filman egindako lanagatik Oskarra lortu zuena hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Barainainen, Euskal Herriko mus txapelketan parte hartzeko aukera dago. Partidak Kupela, Ketxu, Kaioa, Karrape, Hegoalde eta Saoli tabernetan eta Akelamendi, Txalaparta eta Txokoberri elkarteetan jokatuko dira. Bikote irabazleak Nafarroako finala jokatuko du otsailaren 29ean. Pasaden astearteko urtarrilaren 30ko greba antolatzeko asamblean bestalde azalera handiak markatu zituzten helburu nagusi gisa, Barainaingo sare sozial eta ekonomikoa desegiten dutelako eta lana prekarizatzen dutelako. Hala ere, asambleekin jarraituko dute guztia ongi antolatzen jarraitzeko. Horretaz gain, komertzio txikia bultzatzeko kanpainaren zenbaki sarituak zozketatu ziren pasaden ostegunean. 12. kanpaina izan da aurten burututakoa, Barainaingo komertzio txikia indartzeko asmoarekin. 6 sari zozketatu ziren eta irabazleek egun bakar batean 200 euroko gastua egiteko aukera izango dute parte hartu duten komertzioetan. Irabazleek urtarrilaren 29 arteko epea dute saria jasotzeko, zuzenean bere boleto saritua aurkeztuz edo Barainaingo udaletxeko teknikariarekin kontaktuan jarriz. Arangurenen aldiz, hiri garraioa berrantolatu eta hobetzen ari dira. Azken urte hauetan, mutiloa nabarmen handitu da, etxebizitzen kopurua emendatu eginda eta ondorioz biztanleria. Eskualdeko hiri garraioak demografia eta hiri errealitate berri honetara egokitu nahi du. Gero eta handiagoa den eskaerari erantzun nahi dio, zerbitzua hobetu nahi du eta ahalik eta gehienentzat irisgarriagoa izatea nahi du ibilgailu pribatuaren alternatiba bat eskainiz. Horregatik, gaurtik aurrera 17. lineak ibilbidea aldatuko du mutiloan, anaitasuna etorbidearen amaieraraino iristeko. Han kokatuko da, hain zuzen, buru berria. Zabalgunearekiko, alde zaharrarekiko
Artika berriarekiko eta Berriozarrekiko lotura hobetuko da. Era berean, 25. lineak ibilbidea aldatuko du. Biana Printzearen plazan hasi eta Ibaialdeko pasealekuan bukatuko da. Pasealeku horretan bi buru berri kokatuko dira. Bi aldaketa horietan maiztasunak hobetuko dira. Bukatzeko 22. linearen kasuan ibilbidea luzatuko da Lezkairuko Eguesibar kaletik Mugartea ingururaino eta Santxiki pasealekuraino. Linearen maiztasunak hobetu egingo dira igande eta jaiegunetan, 60 minutokoak izatetik 30koak izatera igarota. Iruñeari dagokionez, udalak erraztasunak emanen ditu Trinitarioseko aldirietako aparkalekuko erabiltzaileak hiri autobusez joan daitezen erdialdera doain. Helburua hiriko erdialdeko merkataritza bultzatzea da. Izan ere, Alde Zaharreko eta Zabalguneetako geralekuak erabil daitezke. Trinitariozko aparkalekuak 180 toki ditu eta Biurdana kalearen eta Gipuzkoako etorbidearen arteko elkarguneko biribilgunean du sarbidea. Aparkalekura sartzean ibilgailuek esi bat igaro behar dute. Esi horretan, ibilgailuaren matrikula identifikatzen da eta tiket bat ateratzen da bi bidaiakoa. Tiket horrek hiri autobusean sartzeko balio du Alde Zaharrera joan eta handik etortzeko, edo bi lagun aldi berean joateko edo etortzeko. Tiket bakoitza 24 ordurakoa da. Tiket hori erabili daiteke aparkalekuaren inguruan geralekua duten hiri autobusetan. Geraleku horretan igo behar baita autobusera. 3, 16, 17, 21 eta N4 lineei dagozkienak dira. Behin erdialdean Alde Zaharreko eremuan zein Zabalguneetan dauden geralekuetan jaisten alda Bilabesatik. Baita horietara igo ere. Gaur gurekin platoan txuri dugu, bera Arakadia elkarteko kidea da. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi bai. Pasaren astean aurkeztu zenuten talde hau, eta zer da? Bueno, Arakadia taldea da antropologia talde bat, antropologoen taldea, bai. Eta orain egin dugu aurkezpen publikoa, ja badaramagu urte bat edo bi ere igual, ez, pixka bat osatzen, eta publikoki aurkeztu genuen, orain osatu dugulako zelkarte bat bezala legalizatu, eta urte honetan egin ditugu lan guzti horiek pixka bat lotu, eta... Eta zenbat kide zaudete? Hola gehien bat mugitzen garenak 20 bat edo horrela, baina gero beste 10 bat edo inguruan dabiltzanak, eta aurkezpen honekin etorri zitzaigun beste zenbait jende ere nahi zuela parte hartu, eta irekia dago, eta... Eta guztiak antropologoak? Bai, hasi zen UNED-eko gradua egiten ari ziren ikasle talde batekin, ikasketan ari ziren bitartean elkartzen ziren materiala trukatzeko, gaiak eztabaidatzeko eta horrela. Eta bukatzerakoan gradua ikusi zuten jarraitu nahi zutela elkarrekin zerbait egiten, ez? Eta horrela, eta ireki zuten pixka bat beste antropologa batzuei ere Nafarroan edo Iruñerrian, ez? Nafarroan izan ditugu antropologo eta antropologa gehiago, baina ez da egon antropologiako elkarte bat, ez? Adibidez, egoten dira Colegio de Médicos, edo soziologiakoa, edo erizaintzakoa, edo olako kolegioak, ez? Antropologian ez zegoen Nafarroan. Orduan, nolapait, hutsune hori ere betetzeko asmoz edo, ez? Orduan, handitzen ari da, orain. Eta zeintzuk dira zuen elkartearen helburuak? Arakadiak esan nahi du arakatu, euskeraz, eta Arkadia edo greziarrez ingurua edo periferia edo komunitatea edo horrela ez. Orduan, gure helburu nagusia da, nolapait ikerketan ezagutzan sakontzea.
hori izango litzeke pixka bat orokorra, eta ezagutza horretan elkarre laguntzea, ez? Elkarrekin egotea eta bideak bilatzea. Ez dakit, antropologia nahiko disiplina berria da, zientzia berria da, bai Nafarroan, bai beste toki askotan ere, ez? Horregatik, unibertsitatean oraindik ez ditugu ikasketa erreglatuak, ez? Bakarrik UNED-en, eta nahiko berria da, ez? Orduan, ezagutzera ematea baita ere antropologiako lanak gure inguruan. Eta nola azalduko zenuke zer den antropologia? Antropologia zientzia holistiko bat bezala edo aipatuko nuke, holistikoak esan nahi du jendartearen, izakiaren osotasunean hartzen duen hori, ikerkuntza edo ezagutza orokor hori, ez? Arlo guztiak harrapatzen ditu nolabait antropologiak. Adibidez, zein arlo? Horrela adibideak jartzeko? Beste zientzietan bezala adar desberdinak egoten dira, eta badago antropologia fisikoa, biologikoa, eta gurea gehien bat soziokulturalean sartzen da, bai? Hori da gure espezialitatea edo, ez? Orduan, gure ezagutzak dira jendartearen arazoak edo egoerak edo aztertzea, harremanak, ez? Jendartean sortzen diren harreman horiek. Eta harreman horietan sartzen dira, sinesmenak, erlijioak, folkloreak, kulturako hainbat arlo, filosofiak, politikak, ekonomiak, dena, bai? Orduan, harreman horiek ezagutzea, eta, esan behar da, antropologia sortu zela beste zientzia asko bezala kolonizazioaren inguruan, kolonizazioarekin batera, kolonizatzera joaten zirenean beste herrialdeetara ikusten zuten jende ezberdinak zirela, kultura ezberdinak, eta kostatzen zitzaiela menperatzea, eta orduan nolabait antropologoen eskua sartzen zen, bestea ezagutzeko, baina kontrolatzeko asmo horrekin, elizak, erlijioak egin duen bezala, ez? Gero, pixkanaka, joan da antropologia ere kolonizazio horretatik aldentzen, baina oraindik ere esan behar da, badituela bere loturak, ez? Baina, asko joan da garatzen urte hauetan, azken mende hauetan, ez? Eta orain gehiago zentratzen gara ez beste herrialdeetan edo bestetasun horretan, baizik eta tokian tokiko bestetasun horretan, bai? Dauden arazoetaz edo egoeretaz edo bazterkeria sufritzen duten taldeetaz edo, eta baita ere beste herrialdeetan egin dituzte bakoitzak bere ikerketak edo egiten dituzte, ez? Lehen indigenak ziren ikertuak kolonizatzaileen gandik, gaur indigenak beren ikerketak egiten dituzte, beren ahotsa ateratzen dute, ez? Eta orduan, badago izugarrizko aberastasuna arlo horietan. Eta ikerketa hauek egiteko zein tresna erabiltzen dituzu edo nola egiten dira? Antropologiaren kutsu garrantzizko bat da, bere metodologia. Eta da, etnografia deitzen dioguna, ez? Elkarrizketaren bidez, behaketaren bidez, ikertu, ezagutu eta interpretatu, nolabait gertatzen den hori, ez? Orduan, gero beste giza zientzia batzuetara ere zabaldu da metodologia hau, baina berez antropologiak sortu du edo etnografia metodologia hori. Eta elkartea sortu duzu, pixka bat ikerketa hauek egiterako orduan erresagoa izateko, ez? Bai, hemen Nafarroan badaude beste ikerlan talde txiki batzuk, bat Aziaroa, baita ere UNED-ekin loturik edo horrela sortu zena, beste bat Lera mugarik gabeko antropologoak, horretan ari gara
memoria familiarra, instituzionala, soziala, estatuaren biktimak, estatuaren bortizkeriaren biktimak izan ziren kasu batzuek ikertzen eta horrela, ez? Orduan, badago, baina behar gehiago ere badaude, ez? Orduan, Arakadiak hori nahi du, ez? Beste gauza batzuetan ikertu, sakondu. Eta zergatik da desberdina Arakadia beste elkarte hauengandik? Ez dakit, desberdina igual ez? Denan helburua da ikerketa, baina taldeak sortzen dira beharren arabera, ez? Orduan, Aziarioa talde txikitxo bat da, ikerketa zehatz batzuk egin dituena, bestea pixka bat handiago, baina baita ere mugatua dagoena ikerketa mota horretara, bortizkeri instituzionalaren arloan edo, ez? Orduan, hainbeste arlo daudenez, zabaldu gehiago, ez? Eta aukera bat izan, talde bezala antolatuta, proiektuak aurkezteko edo proiektuetara aurkezteko edo. Eta zergatik esango zenuke dela garrantzitsua egiten duzuena? Bueno, beti ezagutzea gure ingurua eta sakontzea horretan beharrezkoa da, ez? Nolabait ikaskuntza ezagutza guztiak hori behar dute, errealitatea ezagutu benetan zer gertatzen den eta zergatik gertatzen den eta aldatzeko, eraldatzeko moduak bilatzeko, ez? Baina hortik abiatu behar dugu, ezagutzatik, ez? Egoera, gaur egungo egoeraren, gero joan gaitezke historiara ulertzeko eta horrela, baina antropologia gehien bat sartzen da gaurkoan, ez? Eta ikerketetaz gain egiten duzue ezakit beste ekintzaren bat edo jardunaldiak adibidez ezakit hitzaldiak edo halako zerbait? Bueno, urte honetan, oraindik antolaketan ari ginenean, ez? Egin ditugu mikroseminarioak edo barruko eztabaida horiek, ezagutza horiek, sakontzeko edo horretan jarduteko, ez? Egin ditugu mikroseminario horietan, bat esan dizutena, estatuaren bortizkeriari buruz, beste batek egin du tesia orain, doktoretza tesia, kontziliazio familiarra eta laboralari buruz, zainketari buruz, zainketa nola banatzen diren edo ze desoreka dauden, beste bat izan zen Iruñeko grafitiei buruz, beste batek egin zuelako zolako lantxoren bat, beste bat osasun mentalari buruz, gero baita ere egin ditugu zenbait txango, ateraldi, artetako museora, bizita giratuarekin, bertako arduradunarekin, baita ere batzuk egon ziren Berlinen, beste olako ateraldi, ikasketako ateraldi batean, olako gauzak ari gara lantzen barruan orain arte. Gero aurkezpen honetan, lehengo astean izan genuen Carmen Gregorio Gilen hitzaldia, immigrazioa eta generoari buruzko ikerketak egiten ditu berak, Granadako Unibertsitatean dago, eta ekarri genuen pixka bat uztartzeko generoa eta migrazioa eta feminismoa eta pilpilean dauzkagun gai horiek, ez? Orduan hitzaldi irekia izan zen, kondestablen, 100 pertsona egon ziren, orduan ikusi genuen bazegoela interesa, ez? Eta berak azaldu zigun pixka bat antropologiaren bilakaera hori, ez? Urte hauetan zen. Eta etorkizunera begira jarraitu nahi duzue halako ekintzak antolatzen? Bai. Orain joango gara pixka bat perfilatzen beste pauso hauek, ez? Antolatu ondoren elkarte bezala. Eta noski gure asmoak horiek dira ikerketa alde batetik eta baita ere hitzaldi, jardunaldi, pelikulak ere behar bada, joango gara ikusten. Eta nola antolatzen zarete? Zuek elkartzen zarete astean behin, hilabetean edo nola egiten? Igual astero ez, baina 15etik edo horrela,
kondestablen uzten digute hor salatxo bat, eta hor elkartzen gara, bai. Eta zuen elkarteko kide izateko zer behar da, edo nor sartu daiteke Arakadian? Bueno, gehien bat antropologiarekin lotura duen jendea edo, ez? Baina izan daiteke ez bakarrik antropologia, baizik soziologia edo beste disiplina batzuetatik giza zientzietatik datozenak edo ez dakit dokumentalak egin nahi dituenak edo ez dakit beste arlo batzuei ere irekia, ez? Orduan nola etorri guregana, hor publiko dago gure korreoa, gure e-maila, arakadia.antropologia, abildua, Gmail? Bai, hori da, bai, gmail.com. Eta hori idatzi eta jarriko gara harremanetan eta... Eta aurkezpena, esan duzu, harrera oso ona izan zenutela? Bai, esan dizut, 100 pertsona edo horrela bildu zen, ez? Eta oso atsegina izan zen, jendeak parte hartu zuen baita ere bukaeran, baina azaldu ziguna Carmen Gregorio honek, esaten dizutena antropologia nola sortu zen, nola joan den garatzen, eta gaur egun zertan dagoen, ez? Eta orduan, antropologia izan behar du gaur egun antisistema nolabait, ez? Antikapitalista, antipatriarkala, antiimperialista, antimilitarista, feminista, ekologista, horiek guztiak, ez? Esan dizuten bezala, gizartea edo jendartea bere osotasunean aztertzeko, eta orduan nolabait sakontzen dugu bazterkeria horietan edo arazo horietan edo eraldatzeko asmoarekin, ez? Orduan hor sakondu nahi dugu. Beraz, uste duzu herritarrek balioa ematen diotela antropologiari eta egiten duzuen lanari? Bai, ni egon naiz unibertsitatean irakasle bezala eta nik galdetzen nienean lehendabiziko egunean ezagutzen zuten antropologo bat edo zerbait antropologiakin lotura zuenik ez zuketen iriarik, ez? Zergatik, gure jendartean ez dagoelako oraindik bat ere zabaldua, ez? Hori, ez dugu ezagutzen, orduan, nolabait Arakadiak espazio hori egin nahi du, bide hori, ez? Antropologia ezagutzera eman, beste toki batzuetan askoz ere zabaldua dago, urte gehiago daramazkilakoz disiplina honek, eta soziologoak sartu diren bezala, arlo askotan, antropologoak ere sartu dira, baina gaur egun, bai enpresa munduan, bai unibertsitate ikerketa gauza hauetan, baina gure jendartean ez dago oraindik barreneratua, jende gutxi dagoelako oraindik, ez? Beraz, elkartearen helburuetako bat ere hori da, ez? Bai. Ezagutzera emateara, zer egiten duzuen? Bai, eta jendea maitemindu araztea, gure arloarekin, ez dakit, antropologiak nolabait eraldatzen zaitu zure burua lehendabiziko, ez? Kuestionatzen zaitu, egoteko modua, ez? Esan dizuten bezala, kolonialismoarekin loturik jaio zen, baina gaur antikoloniala izan behar du, orduan, eta deskolonizazioa bultzatu behar du. Eta deskolonizazio hori hasten da bakoitzaren burutik, bakoitzaren gorputzetik, gure jarrerak deskolonizatzen, gure pentsamendua deskolonizatzen, ez? Nolabait naturalizatuak ditugu kolonizazioak ekarri dizkigun hainbat eta hainbat gauza, ez? Hori etorkinenganako edo errefuxiatuenganako gutxieste hori, naturalizazio hori, ez? Baita antropologiak apurtu nahi du horrekin, ez? Naturalizazio horrekin eta konturatu dena kulturala dela, dena ikasia dela, ez? Eta konturatzen garenean ikasi egin dugula, desikasi ere egin dezakegu, ez? Eta beste gauza batzuk ikasi orduan, gure jarrerak deskolonizatu, ez? Ez dakit orain bukatzeko zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken, hala besterik gabe, jendeari esatea hor zaudetela, ez? Eta norbaitek interesa badu,
Bai, idatzi dezakezu? Hori, nik animatu edozein ikasketa hauek egitera, ez? Naiz eta gaur egun hainbat arlotan ez egon antropologoen presentzia, baina gero eta gehiago izango da. Eta, ez dakit, oso maitemintzeko gai bat delako, ez? Hain da zabala eta hain laguntzen dizu zure burua ezagutzen, zure jarrerak ezagutzen, ez? Oso aberatsa da, ez? Doan, animatu, hor sakontzera. Mila esker, zuri hona etortzeagatik. Zuri ere. Eta zorte hon elkarte berri honekin. Bueno, mila esker. Patxi Urrutia dugu orain gurekin, bera etxe hontako kolaboratzailea da eta pilpilan dauden gaieta hitz egiten dugu berarekin. Kaixo, arratsaldean. Baita zuri ere. Zer moduz? Ongi, fresko, baina ongi. Eta ze gairi buruz hitz egingo diguzu gaur? Gaur gai asko esan dezazkegu hitz egiteko, lagun betian Zapezpikuaren aurrean izan zen manifari buruz hitz egiten aldugu, egiten aldugu greba deialdiari buruz ere, 30-erako deialdia badugu presoen egoera, eta horrelako beste zenbait gauza ere baditugu. Uste dut, gure denboratxo hau betetzeko nahiko gai baditugula gaur, Bartzelonako, Kataluniako presoe bat ere kalera atera da, presoen egoerari ikusi behar dugu, gehien bat xua non eta nola gelditzen den ikusteko, kartzeliak ez direla, ez daudela hemen bergizarteratzerako, baiziken eta mendeku bezala erabiltzeko, ez? Gauzoi denei buruz, nahi baduzu hitz eginen dugu. Aipatu duzu urtarrilaren 30-ko greba, ez? Bai, greba oso importantea da beti, langileek duten tresna da, eta, baina tresna normalean pisuzko tresna, azken finean horren ondorioak ere txarrak izan daitezkelakoz beti badago aposturen bat, eta beti arrisku hartzen dute langileek horrelako erabaki bat hartzen dutenean. Eta hemen kasuntan LABELA eta bertze sindikatuak, ezker aldeko sindikatuak horrelako deialdi bat egiten dutenean, nahi du hor badagoela zer aldarrikatu eta langileak ere badituztela hor gabezia handiak eta horiek eskuratze aldera egiten dira horrelako mugimenduak eta greba hau horrelako zerbait da. Dena den azken egun hauetan agertu dira zenbait politikari eta halakoak esanez ez duela zentzurik greba deialdi honek. Bai, politikariek eta patronalak bezala horiek ez dute inoiz ikusten grebarako arrazoi badaudenik, azken finean beraie daude beste aldean eta bereien kalterako izaten da greba gainera da tresna gure aldarrikapenak eskuratzeko. Grebik egingo espalitz, zen deus gure egoera izango zen, oraindik esklabutzan egongo ginen. Aurrera pausoak emateko horrelako mobidak beharrezkoa dire, eta karo, nik nahiko nuke talde politikoko bozeramaile horiei galdein, ja beraiek ere 700 eurokin, jubilazioa 700 eurokin bizitzeko almen izango tezuten. Karo, beraien jartzen dituzte, ez dakitzen nolako pensioak, 7 urte egin parlamentuan eta bizitza osoan lanian aritu izan baliz bezala kobratuko dute, ez? Eta, horiei jarriko nienik hainbertze langile dauden egoeran, ala balin bada eta jendeak ongi balin gaude, jubilatu guziak ongi balin gaude eta grebe egiteko arrazoik ez badugu, beraiek ere jarri dezatela, beraien nominan gu daukagun kantitate berbera. Beraientzat aparte, bertze gauza baina guretzat hori nahiko omen da. Ez denentzat, guazien hori jartzera eta hori da guk aldarrikatzen duguna. Hemen, gainera pentsazu badago puntu bat oso interesgarria dena, zerengatik mugitzen den hainbertze jende horiek pentsio onak dituzte. Baina hemen solidaritatezko ekintza bat ere badago. Azkenean, nahi duguna da denek eta gehien bat azpian edo gutxien ukitzen dutenak horiek ere bertzen pare jartzeko 1.080 euro denentzat. Zerra nahi duenek? Jende guziendako aldarrikatzen ari garela bizitza duin bat eramateko behar den dirutza. Eta, karo, ez da ni ari naizela niretzako bakarrik eskatzen, ez. Ari gara eskatzen, haunitzetan,
bertze jenden dako. Eta begirazazu, engainatzen gaituzte gainera hemen, gai hau ez da inondik, ez da sortu hola bat batean, gai hau sortu zen, hasi zirelaik pentsioak murriztu nahirik, eguneko 0,25 igo urtero, eta eskutiz bat igorri zigun ministrak, PP-ko ministrak erranez, bueno, pues urte hortan igotzen gintuztela, ez da gitu, euro bat, euro terdi edo zer hilebetia. Eta karo, jendeako hau zer da, provokazio bat izan zen, eta horren ondorioz orduen konturatu ginen, zertan ari ziren, nola nahi zituzten privatizatu pentsioak, eta gehien bat atzean dagoena da privatizatu nahi dituztela. Eta privatizazioa ez da filosofio politiko baten ekintza, da praktikan diru bat eskuratu nahi dutela seguru etxeak, guria den diru hoi. Begirazazu, nik ezautu dut, eta zuk igual zautu bai baino, igual ez zinen konturateko baztanen, zenbait jende Ameriketaragan, mendian egon Artzain, Kalifornian, Kristoinak eta bi pastu, eta gero etorri eta dirua sartu zuten bankako, bueno, bursako akzioak erosten. Urte batzuinen buruan gelditu ziren, deusgabe, inbertze miserie pastuekan diru pixket aurrezteko, eta gero deusgabe gelditu ziren. Pues hoi bera egin nahi digute. Nahi digute bizi guzia lanien aritu, jubiletu eta diru ikendu. Eta momentu batean utziko digute deusikabe. Eta horren aurrean gauz serioa da. Pentsatzu ja arrazoiak badauden. Greba egiteko non horrelako egoera bati aurre egiten digu. Eta begirazazu, guk aldarrikatzen duguna pentsio publikoak doikabe ona dire. Zerengatik polizia bat dituzte. Poliziek ez dute regimen guk segitzen dugun regimen bera segitzen. Zerengatik guri pentsio ordaintzeko dirua atra behar da seguridade sozial, lanian ari diren langileen seguridade sozialetik. Baina poliziek ez dira sartzen. Polizi estatuko diruarekin ordaintzen diete zuzenean. Bueno, ni pentsatzen dut, haientzako ona bada, guretzako ere bai. Bueno, mantendu gaitezela guri ere, polizia maitetzen dituzten bezala. Zer beraiek gu bainoan asko zer baldintza hobetan, eta guretako dirurik ez da beraientzako bai, hau zer da? Karo, hoi denak argitu behar ditugu, eta hoi denik buelta eman behar digu, eta hemen buru belarri daude. Bai PNV gehien bat, bueno, gehien bat ez PNV fuerte dago, azken finean lehendakariak gaur agertu da, zer nahi erranez, eta ez ditu onarture, eskatu diote elkarrizketa bat talabek, eta ez diet ez da onartu ere, ez? Eta, bueno, guk arrazoiak pilaka bat ditugu greba egiteko, eta baldintzak hobetzeko, eta egoera hau aldatzeko, eta pentsiodunek, guk ere geren duintasuna badugu, eta guren bizitza duintasunez bizitzeko bitartekoak beharrezkoak ditugu. Hala ere, suposatzen da, pentsioak euniko 0,9an igoko dituztela. Bai, aurten ala errandute, bueno, soek gobernuak errandu 0,9 dutela, eta gero bizitzaren prezioak gehiago galimeda, gero bueno, konponduko dutela urrengo batean, ez? Baina, bueno, lehenguan aurrikusi zuten 0,5 egiteko, ari dire 0,9, bueno, kalkulua ginez zenbat igo den bizia urte honetan, ez? Bueno, aldaketa bat badago. Dagoeneko aldaketa bat badago, eta bueno, espero du gure, zein urtetan, jubilatzeko epea zein urtetan jarriko dute, hori ere oso importantea da. Birizazu, erraten dute, bueno, urte gehiagotan lan egin behar dela. Eta bueno, zenbait jendeentzat gainera fizikoki erran edu, eta posible fizikoki badago. Zenbait lanendako ez dago problemik, baina lan askotarako badaude problema handiak. Zenbait lan gogorretan eta balimezara, katetan eta balimezaude, orduen arazoa dituzu 70 urtetan lanien aritzeko. Baina, klaro, horri buruz ere eztabaidatzen dutenak eta erabakitzen dutenak, horiek bestelako lan erresagokoa dire, fizikoki halako desgastia ekarri ez duten lanak izaten dituzte. Orduan ez da nahikoa, ez? Ez, uste dut ere gainera, inbertze gazte langabezian daudenez eta lan baldintzak eskarretan daudenez, hoiei bidea dekitzeko eta hoi leku usteko beharrezkoa da zahar aldetik, jendea lanetik baztertzia, ez, jubiletzia. Eta horretaz gain, ere aipatu duzu, hemen Iruñan egon zela manifestazio bat, ez? Bai, gauz bitxia da, lehen beti erraten zen, Iruña kurasen invierno, kurasen verano. Eta horrein badirudi, manifak hasi direla zapezpikoaren etxe aurrea, zerengatik 3 astetan bide baditugu.
bat izan zen, errege inguruan hor ikatza erakarri ziotela. Aipatu zenuen hemen. Bai, ekarri ziotela Artzapezpikuari, zeren eta, hainbertze ontasun bere ganatu ditu, bereak ez direnak, lapurreta ikaragarria egin du Artzapezpikuak, lege frankista eta Aznarrek egindakoen ondorioz eta, karo, Elizak, hainbertze Eliz, bere izenean jarri ditu, Eliz, idelekuak, etxeak, larrainak, denetek bere izenean patu ditu hor, zeren lehen, ez zeudelako zer registruan, eta Apezpikuak horrelako ahalmen bat badutelako. Pues atzo, Launbet goizian izan zen bertze manifa bat, pedofiliaren ondorioz egina. Badaude hemen ere pedofila pareatu duten jendeak, Iruñan, eta orain hasi dire agertzen, salatzen, mugitzen, eta, Artzapezpikuarekin ere gondira, eta exigitzen diote Artzapezpikuari, barkamena eskadezala, orduen egindakoa, eta onar dezala, ze nolako jarrera izan zuten, eta Artzapezpikuak ez du egin nahi. Bera, bekatuei buruz hitz egiten du, baina bertzeak ez diote, bertzeak delituei buruz hitz egiten dute. Azken finean hemen, Elizak interpretatzen du bekatu bat dela, eta bekatuak barkatzeko nola beraie baduten baimena, hemen ez dago arazorik ez, baina hemen bertze gai bat askoz ere potoloagoa dago. Hoi delitu bada, eta delituak agertu behar dira, eta delituak salatu behar dira. Eta hemen beti denei morala irakusten egon direnak, beraiek praktikatzerak orduan gordeta, trampan eta gezurrian ari dira. Eta hori da pastu dena, eta hor, elkarrizketa bat eskaini zuen horietei batek lehenguan, eta hoi salatzen zuen, ez? Azken finean, gordetu nahi dutela, estali nahi dutela hoi, baina ez beraie borrokan segitzen dute hoi salatu arte, eta onar dezaten zer egin duten, ez? Eta kai unei buruz, badago berri bat oso importantea. Elizako hirugarren persona, autoridadean, hirugarren persona, lehenik gaite zaindua, gero ez da inor, eta gero hirugarren da Australiako kardenala, eta kartzelian dago, pedofiloa delakotz. Osea, Australian hor lortu dute zerbait eta kartzelian dago. Eta hemen ere, argitu beharko zen, hemen gertatu diren gauzoi denak, eta hemen eman dezatela horpeia. Elizak orain arte egin duena izan da, hartute lekuz aldatu, eta bertzeleku batean ere aurrekin utzi. Horrelako gauzak, hemen Nafarroan ere argitu nahi dituzte, eta denen nahi ditu horiek argitzea, ez? Eta, onar dezala, zer egin duten, ari dire, sexuari buruz, hori berian ezkondu behar dutena 2 urteko kurso bat ere segitu behar omen dut, eta denei azalpenak eman airik, eta gero beraien etxean, ez naski gehiagikeri sexualak, ez da delituak egiten ari dire. Beraien umeekin gainera, gizarte honteko jendea ulenekin eta errespetu gehien merezi dutenen kontra ari dira pedofilian apezak. Eta, trampa eta gezurroi agertzen ari deneinean, pozik. Dena den, mota hontako kasu asko ez, ateratzen dira, salatzen dute, baina ja esaten dute denbora asko pasatzen. Bai, preskripzioa gertatu da, hauek eskatzen dute, hemen Nafarroa meintzat eskatzen dute, horiek ez preskribitzia, horiek iraundizatela delitu horiek, baina bertsaldetik ere egin dutena izan da, hilak ere badaude, hemen horietan badaude zenbait hilak daudenak, baina hala eta guztiz ere argitu nahi dute gehien bat pairatu dutenak, horiek ondorioak gainera, gauz horiek ondorioak dirudi uzten dituztela eta oso gogorra direla kasu askotan horrelakoak gainditzea, ez? Eta, denek errespetu bat behar badugu egun guzien, sexuaren lege eta muguen inguruan dabiltzan horiek, gero beraiek dire okerren, eta egun osoa pasten dute virginitatea laudatzen, eta gero beraiek dire biolatzaile batzuk, ez? Oso gogorra da gai hau, gehien bat zenolako tratamendua eman dioten, eta nola ez duten onartu nahi, eta barkamen eskatu nahi egindakoari buruz. Eta horretaz gain, hemen ere, Nafarroan, azken egunetan, asko hitz egiten ari da, N121 errepide buruz. Bai, guk zautzen dugu karretera hori nahiko poliki ez. Istripu larriak ari dire gertatzen, Lizarrakoa hor, eta bertzea Belateko bide hortan ere inbertze hildako izan dira azkeneko 10 urte hauetan, eta, horiei denei ere
zerbait egin behar horren inguruan, eta gehien bat, eztabaida bat badago, zenolako konponketa egin, belatetik pasten den kamion pilo horrekin eta. Nik dena den, hor obra egin del ez dela eginen, gauza bat aipatu nahi nuen, belateko tunelak egin zirenean, hor hainbertze gauz bitxi eta arraro gertatu ziren. Zeren eta desagertzen ziren zementuzko kamionak, botatzen dituzten bertzealdean, hor lanian aritu den jendeak badazki hainbertze gauz horren inguruan. Eta bertzealdetik ere, gero, kusi dugu denez, zenolako konponketak aritu diren egiten ondotik, planoa gaizki eginez zirelakotz, etzielakotz hor materialak ongi erabiliak, edo momentu batean erten zuten gure sartzen zela hor iturri bat bazegoelako zazpian, eta zer, tunel batek ez du zertazko eskatu horri beharrik, erresa da doikabe, La Manchako urteko bideoi egiteko egin zuten, eta anetzen uri sartzen, ez? Eta, hor ikusi zen horrelako zerbait, baina gainera dena baino gehiago da, Palacios izan zela konseilariare obra horren momentu batean, eta hark erten zuen, norbaitek zerbait erantzueleik holako adierazpen batzuk egin ziren. Mejor que te calles que voy a empezar a tirar de la manta de lo de Belate. Osea, que hau ez da nik susmatzen dudan okerren bat, hau da beraiek ere erantzutena, ez? Eta, nik horrei eskatzen dutena da, deus konponketaren bat egin behar badute, lehen horri biliziren jendeak bazterzea zeren eta, hor zikinkeri pila bat egin zelako zor, eta gaur beharko genuen dirua hoi berriz konpontzeko edo bertze bide bat egiteko, hor saldu, bota edo sakeletaratu edo ez da zer egin zen, baina harritasun oso gutxi izan zen eta hor zikinkeri nahiko pilaka agertu baitzen. Orduan, oraindik badago argitzeko. Bai, ja horiek ere preskriptuak izango dire, baina, dena den, sikiera salatzeko aukera eta eskubidea hartu eginen dugu. Eta hori, salatzea hitz egin da, Donostian egin zuten ere, salatu zuten sua auzonen egoera. Bai, presoen egoeraz, ari gara, gai hau ere preso baten alaba, preso, aita eta ama biak kartzelian ditu, orain arte amarekin egonda kartzelian 3 urteak arte, amak kontzeral dituztelakoz kartzelian bere numeak, baina orai atzo 3 urte bete zituen, eta orai behar ditu amatxik zaindu behar du. Eta ez bakarrik hoi, zerengatik aite eta ama ditu Kordoban direla Andaluzian, nonbait hor 1000 kilometrotara etxetik, eta umetxo horrek bere ama aite eta ama ikusteko 2000 kilometro egin behar ditu hiletian behin, beraiekin ordu terdi egoteko, ez? Eta, horrelako astakeriek egiten diren gizarte batean eraten duzu, baina zenolako gizatasuna badago gizarte honetan horrelako gauzak onartzeko, gehien bat, errena dago kartzela dela jendea bergizarteratzeko, hemen eskatzen dena da aite eta ama unetek hartzea, Gipuzkoako kartzelera, edo Gasteizkora, edo Iruñekora, eta, bere umea ikusteko aukerak izan dezaten, umeak eskubide hori daukalako. Hemen umei buruzko, eskubidei buruz hainbertze solas egiten denean, gehien bat abortuan taulako gauzak atratzen direlei, gero ume bat hola dagoenean, 3 urteko ume bat, xeatu nahi dute, ez diote bizi baldintza duin batzuk, afektiboki merezi duen bizi modu bat, ez dute bere ganatzen, ez? Nolabait hori debekatu egiten dute, hori kentu egiten diote, eta nik uste dut, presoen egoera oso larria da, bertze gisa ere preso guziena, baina ja kasu hau da kasu limite bat errain dut. Batek behar du izan sentimenturik gabeko norbait edo ez dakit. Animaliek ere hori baino duintasun gehiago badute beraien artean. Umetxo bat, 3 urteko umetxo bat bere aite eta amaren gandik urrundu eta espreski mantendu hori mendeku bezala. Hori ezinezkoa da, hori ulertezina da. Eta nik uste du, aurrera pauso bat txiki batzuk ero badirudi ematen ari direla, baina oso eskaz, eta gainera gai hau oso orokorrian ere zuzendu edo konpondu beharra dago, baina horrelako egoerak egun motxilako umeak deitzen zaie hau eta egun baino gehiago badaude horri bilki direnak asteburuetan goitite beiti 1000 kilometro egiten, eta zertako bilatzen dituzte horrelako egoera, zertako maten diete oraindik horrelako kastigu handiagokoak ez, gainera preso baten dako oso gogorra da bizite egunean
zenolako kezka pairatu behar duzun, askotan berandutzen direla edo zer, beti urduri zaudez, ez ote zaien zerbait gertatuko bidean, eta, bueno, pues, hoi ere pairatu behar dute, nongo kodiguan erraten da, hoi ere zigor bezala aplikatu behar zaiela presoei, ez? Baina, hauek hasten direlek euskaldunei buruz, borrokan ari diren jendei buruz, eta orduan ja galtzen dituzte, perspektiba guziak, astotzen dire erabat, eta bueno, mendekuak bakarrik badirudi asetzen dituela, ez? Egoera hau, inondik eta aldatu beharra dago, azkenean gai uni irtenbide bat eman behar zaio, hemen borroka armatua bukatu zen aspaldi, horren ondorioak ere gainditu behar ditugu, eta ja ordu da aurrera pausu importanteagokoak ematea. Ea gobernu berriarekin. Ja laden, baina nola beldurra dioten beti eskuinari, eta beldurra dioten ere APZ-eri, zergatik hastionak ditu gara APZ-i buruz, baina orai ari dira APZ-ak, bueno, Blázquez hemen lehen konferentziako presidente izandakoa eta Cañizares, eta ari direrten otoitz egin behar dela Espainiaren alde, zergatik horrelako gobernuarekin, eta karo, hauek ikusten dutela, ikeliza esten dela muitzen zoe, behala atzera egiten du, baina karo, horren aurrean, sendo jarri beharko ziren, eta hor moztu eta aurrera segitu, eta bueno, ez utzi Elizak eta bertzindar batzuk, hemen agintzen, badaude bertzindar batzuk ere, hoien, bueno, Vox eta PP eta hoien inguru, hoiek entzuten badute zerbait presoi buruz, hasten diru iuk eta hauek izitu egiten dire. Espero ausartak izango direla aurrera pausuak emateko, eta azken finean, beraiei boto eman dietenak ez dire PP-koak eta Voxekoak dire, bueno, soekoak bertze jende batzu dire. Pues hoien aldarriak edo onartu ez dela, baina ez daitezela egon beti eskuin muturreko eta astokeri pilak erraten dituzten hoien menpe, hoien beldur. Ea ala den. Eta ere, Nafarroako foruen inguruan ere polemika egon da. Beti ari gara, bueno, hemen badago diskurso bat, hemen zenbaitzuk ez omen dugu Euskadi izan besterik. Euskadi nahi dugule izan, eta kitxo, eta bueno, eta dena nahi dugule bertziru probintzikin bat egin, eta ez da gizerta, bakizerta, Nafarren duintasuna edo arrotasuna edo ez da izer galduko zela, eta ez da izerta, bakizer. Eta gero, beraiek, ari dire egunero Nafarroaren autonomia edo Nafarroaren lege bereziak edo urratu nahirik. Eta, klaro, orai, azkenekoa zein da? Azkenekoa da, el fuero Navarro berritu zuten, gobernuak ganden legealdian berritu egin zuen, berrikusi egin zuen, zerengatik, bueno, pues badaude inbertzek gauz, ja egunetik kanpo zeudenak, ez? Eta, bueno, egin dute, eta hemen talde guziak ados jarri ziren eta onartu zuten, aldaketak horiek onartu zituzten, eta orai heldu da, gobernua, Madrilko gobernua, teorian progresista eta botatzen du kanpora. Baina, zertaz? Edo zer dela eta? Hartzen momentu Madrilko kompetentziak eta, zeintzuk dire Madrilkoak eta zeintzuk dire gureak? Eske badaude bertzea, Mabio eta Marsei legere Nafarro parlamentuak onartuak Madrilek errekurritu egiten dituenak, eta karo, Madrilek errekurritzen bali meditu, hango epaile bakizu nongoa diren. Eta, eta orai berriz, gai berdinarekin, baina non dago Nafarroaren autonomia, non dago? Eta hau PSOE-ri erran bertzaio, non dago Nafarroaren autonomia gainera, horren inguruan beti izan ditugu guk zenbait arau propioak, eta zertaz ez ditugu mantendu behar ez, ari dire denak entzen edute, dena berdindu, eta dena hemen Espainia bat eta handia izatea, ez? Baina hau nola? Eta, bueno, berritzero hortan gaude, eta gainera hemen gaiunen inguruan, harritzekoa dena da, denek onartu zutela bere momentuan, adostasun baten ondorioa dela aldaketa hoi, baina, eta zertaz egiten ditugu gauzak horrela, ez? Bueno, guazen zentzuz aritzera politikan eta bertze guzietan, eta, bueno, hemen Nafarroaren nortasuna hain gogoko dutenak teorian, praktikarare eraman dezatela, bideoi berbera. Baina, bueno, hemen podere faktiko batzuk edo interes politiko eskuindar batzuk edo tartean daudela, horre dena nahazten du, eta horren aintzinean hainbertze jende belauniko jartzen da, eta gu horren kontra egin behar dugu. Eta, bueno, horretaz gain, orain gai aldatuz, azken egunetan ere, apostu etxen aurka...
asko mobilizatzen ari Bire, dira. gizarte kapitalista batek badu helburu nagusi bat. Eta da, gutxi batzun gana dagoen aberastasun guztiak eskuratzea. Gutxi batzu behar dute bildu denena diren aberastasunak. Eta hemen ere, hau, holako zerbait da. Hau egiten da, bueno, pues lanera gatentzarelei, parte bat hor uzten duzu, baina, bueno, pues haizten errandutena, bursan ari bazara ere, bursak beti irabazten du, eta orain bertze jendek editzen da, deus gabez, eta kasunten ere berdin, zeren eta enpresa batek dirua aberasteko, dirua irabazteko, kodere edo hainbertze ez da izen bat izango diren, edo ze izena dituzten, orduen, horiek egiteko antolatzen dituzte apostuetxeak, jendeari propaganda ikaragarria egin eta jendeari engainatu egiten zaio. Eta bire, hemen bat batzen baduzu, 10 eskuratuko dituzu. Eta hor, sartzen da pozoia, eta jendea barneratzen du pozoioi eta hartzen du ohitura hoi. Eta gero horren ondorioa zein da? Horren ondorioa da, miserie, etxan dirurik ez, harremanak ezin dire mantendu, psikiatraren gana gan behar, bueno, desastrea. Baina, nola gutxi batzuk baduten negozioa, gutxi horien mesedetan aritu behar dira. Eta baimenak eman behar dire gutxi horiek asko irabazteko, eta ez dute kontutan hartzen horrelako presioa eta horrelako propaganda eta egiten denean, hainbertze jende gazte beraien bizitzaren parte handi bat xeatzen ari direla. Eta, bueno, eta gobernatzen dute eta beten diete baimena. Baina nola eman dizaiote baimena jakinez horrai diren jende batzu iztenteko gamerko dutela psikiatraren gana beren burua konpontzera, edo gizartean animeleko ondorio txarrak izango dituztela. Eta gero, bueno, orai hasi dira azkenean, edo hasi gara zenbait lekutan, eta pixket mugitzen, eta bueno, salatzen, baina hau lehenbiziko egunetik moztu beharreko zerbait izango zen. Azken finean, ez du ez buruik, ez belarrik, apostuak ez du zentzurik, ez du inolako zentzurik, aski lan badugu eguneroko beharra betetzeko diripisket irabazten, ez hola makina baten ondoren edo pilota partida baten gainera horrei telefonoz egiten alduzu alde guzietai, bueno, horrek eskaintzen dituen almenak animaleak dira. Badirudi orain neurriak hartu nahi dituztela? Bai, badirudi zerbait, baina mantxo, zeratik. Realak futbol taldeak ja orai dela 5-6 hilabete hartu zuen erabakia, beraien munduan, beraien inguruan etzagoela apostu etxeko kanpainarik izango, ez? Baina, bueno, hor duzu pilotan ere, orai dire, igandero, launbetero, kanpainak egiten horren alde, ez? Eta, bueno, uste dut atzera pausu ikeragarria dela, eta gainera gizarte hau, bueno, hobera egin nahi bali badugu, hor moztu egin behar da horrelako gauzakien, debekatu, edo ez egin nola, baina dena den, horre dituen erestasun horiek baztertu. Bueno, orain dena den, jendeari da gehiago antolatzen eta honen aurka egiten. Bai, ja horti segitzen duen eta aurrera egiten dugun. Eta bukatzeko uste dut ere hitz egin nahi zenula, Kataluniako... Bueno, bai, Jordi bat ikusi dugu hor kartzeletik ateratzen. Azkenean, ez zuen sartu behar izan, baina ez zuen sartu beharrik, baina sartu zuten. Eta agertzen ari da hemengo epaileek eta egiten dituzten astakeriak. Azken finean, lehenguan Frantziako presidenteak errando edo bere bozera mailak endiai deitzen den batek errando, perpinan eratortzen balime da, inork ez duela atxilotuko. Azken lehen frantziaretzen sobera sartzera, eta Europara gandelei gaia aldatzen ari da, beste gauzak agertzen ari dira, zergatik errepresioaren bidea bakarrik zegoen hauen kontra, baina azkenean badirudi zenbaitzuk hasi direla arrazoiatzen edo Europara hurbildu direnean beraien astakeriak ez zituztela onartzen, ez? Alde horretatik Jordi bi egunteko bada ere kalean ikustea, pozteko eta txalotzeko da, eta zorionak emateko berari, berdin ere, alsasukoak ere, baimen bereziekin eta sietire horren inguruan, badirudi gauzak aurreratzen ari direla, baina, ez sobera ere, eta zenbait jendei ordain arazten dizkiete ongi, beraiek egindakoak, ez egindakoak, berdin du, beraien interes politikorako agertu nahi dituzten gauzak agertzeko orduan, ez? Pozik egoteko eta zoriontzeko, baita oinore borrokatzeko alik eta laizterren ja definitiboki etxean egotea lortu arte. Ez dakit zerbait gehiago
Pues ez, uste dut inbertze gau, ja, tarrapataka inbertze gauz egin ditugula, ukitu ditugula gainetik, baina, bueno. Bai, behintzat gai garrantzitsuenak, ez? Bai, niri uste dut gainera importante direla, grebarena oso importantea da, eta, bueno, eta pederastiarena, eta Iruña Nafarroan, nik uste dut, eta, bueno, presoena, xuarekin gertatzen ari dena, ez da posible, sinestia nola izan daitezken personak, babesten dutenak edo horren alde daudenak. Ezinezkoa da, umetxo bati, zer bere aita eta makartziren egon behar dutela, baina zertako egon behar dutean, zertako ez dituz ekartzen unet, beren umea beraien hurbilean bizitzeko modua, eta astero bere umea beraiek, baina zuak ez duze arrisko duzun, ze dirutza balio duen, zen olako tensioa izango duten guratxo horiek bidaiak direnean, edo beraien bisitak espero dituztenean, baina jendeari hola sufriaraztea, baina nola daiteke hoi? Baina zer izan behar da horrelako jendea, pelagea duten jende horiek, horrelako gauzak, horrelako erabakiak hartzeko, hau nik ez dut onartzen ala inoiz ere, baina, bueno, pues hemen hala da, hemen justizia omen dire, eta justizia ez zer, baina nola daiteke, 3 urteko umetxo batekin, badu lanik aski, bere aita eta amak kartzelean dituela, eta baino gehiago eman behar, baina, hau nola dir, ez dut, zintzai buruan sartu, ezin dut buruan sartu horrelako gauza. Bueno, hurrengo batean, gauza positiboa bat espero, hurrengo horako zerbait berrixago eta hobesago, ez da baidatzeko gaia aukera bat dugu. Mila esker, Patxi, beste behin ere, ona etortzeagatik. Zuei, konbidatzeagatik. Eta hurrengoan arte. Vale, aio. Bukatzeko, ikus dezagun aste hontako agenda. Bihar, sortu soltean erosteko zure boltsak tailerra ospatuko da Iruñako Udaleko Ingurumen Hezkuntzako Museoan. Euskaraz izanen da arratsaldeko 6etan, eta joan alizateko lehenagotik izena eman behar da. Asteazkenean, arratsaldeko 6etan, Lur eta Amets, hau bai abentura antzerkia egongo da Katakraken. Ostegunean, Beñat Sarasolarekin munduko poesia kailera bildumaren aurkezpena egingo da Karrikirin arratsaldeko 7:30. Ostegunean ere, baina 8etan hasita, 8 maldiko bertsolari gazteen ekimenari hasiera emango zaio Zaldiko maldikon. Saioa Alkaiza, Miren Artetxe, Odei Barroso eta Oiana Aranaren parte hartzearekin. Ostiralean, bestalde, Ari Izpia hartzen Euskal Kulturaren Erronkak Nafarroan jardunaldia ospatuko da Kondestableko Zibiboxean 9etan hasi eta goiz osoan zehar. Ostirala arratsaldean aldiz, errefuxiatuekiko elkartasun kontzertua egingo da zentralen 8:30. Zaporeaki laguntzeko asmoz, Komando Funk, Musutrok eta Akustik Sound Machinek eskainiko dute kontzertua, eta sarrerek 10 euroko prezioa dute. Larunbatean, bisita gidatua egingo da euskaraz, Done Jakue bidea Iruña barnean izenburuarekin, eta Itziber Imizkozen eskutik. Goizeko 12etan hasiko da Frantziako portaletik, eta aldez aurretik izena eman behar da Zibiboxetan, baita 2 euro ordaindu ere. Larunbat gauean gainera, Sua eta Zea Maisen kontzertua egongo da zentralen. Suak 9etan joko du eta Zea Maisek 10etan, eta sarrerek 11 euroko prezioa dute. Horretaz gain, igandean, La Pamplonesa entzuteko aukera izanen da Gaiarre antzokian goizeko 12etan 4 euroko sarrera ordainduta. Bukatzeko, urtarrila osoan zehar, urtarrila ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Eta Ziudadelako labean 3 hari hori erakusketa dago ikusgai. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Arria izeneko bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.